Urtarrileko osoko bilkuran Gautegi Zartagako udalak aho batez onartu du 2019 dako aurrekontua 923.207,21 eurotan. Kopuru honek iazkoagaz alderatuta 199,21 eko igoera suposatzen du. Herriko irisgarritasuna hobetzea udalaren helburu nagusi bat da, horregaitik aurtengo aurrekontuetan diru partida garrantzitsu bat emango dute horretarako. Herriko kale nagusia dan, zelaieta galeko espaloia hobetzeko lanetan 50.000 euro inbertituko dituzte. Gizarte zerbitzuek, uraren hornikuntza eta saneamenduak eta hondakinen bilketa eta kudeaketak 113.000 eurotako diru partida suposatzen dute. Hiri antolamenduko plan orokorraren egokitzapen prozesuari zuzendutako inbertsioa ere nabarmena da. Hiri planeamendurako 62.800 eurotako partida aurrikusi da. Bideen garbiketa 12.000 euro, herriko dinamizazio soziokulturala kirol jardueren bitartez 24.000 euro, kulturaren sustapena 23.500 euro, kulturetxeko zerbitzua 15.424 euro, eta horrentzako udalekuak eta negulekuak 17.100 euro, 2009an emango eta mantenduko dira zerbitzuetako batzuk dira. Herria bizirik egotea, herritarren artean harremanak sendotzea eta euren implikazioa lortzea gobernu taldeko helburua delako. Herritarrei kultur eta kirol zerbitzu osagarriak eskura izatea errazteko herrikoak ez diren instalazioak edota udal zerbitzuak erabiltzeagatik ordaindu beharreko gehigarria ordaintzeko 13.100 euroko partida mantenduko du udalak. Merkataritza txikiari laguntzeko 4.000 euro erabiliko dira ere. Udal aurrekontuan herriko kirol eta kultur elkartentzako diru laguntzen partidarekin herriko dinamizazio soziokulturalaren alde egiten da. Horretarako 8.000 euro zuzenduko dira herriko elkarteentzako. Gainera 6.000 eurotako diru laguntza aurreikusi da kanalako gizarte etxerako. 2.000 euro mantenimendurako eta jardueretarako eta 4.000 euro aurton burutuko duten kontserbazio lanatarako. Azkenik kanalako jai batzordeari 2.900 eurotako diru laguntza zuzena emango dio udalak kanalako jaiak antolatzeko.